gaur egun bizitzen ari garen gauza asko ja 1840garren urtean sortu zen urtean ja bizi izan ziren, ez? Gaur egun hitz egiten ari da, ez? Pertsonalizazioari buruz, hitz egiten da internazionalizazioari buruz. Gauza guzti hauek ja mahai gainean zituzten garai horietan eta orduan pistolak egiten zeuden, ez? Baino orduan ere bazekiten, ba, abantaila bat izateko eta balio erantsi bat emateko produktuari honelako gauzak egin behar zirela, ez da. Momentu zail bakoitzean jakin degula aurrera ateratzen eta gainea indartsuago, ez da. Ba, hori ez daude, horren beste marka lasai asko esan dezaketenak 175 urte ondoren. Nik uste erronka diferentea ditugula arlo diferentetan. Erabiltzaileari tratu individual bat eman behar zaiola, ez? Eta horrek eragingo du bai komunikazioan, ze komunikabidera erabili beharko ditugun pertsona bakoitzari entzun nahi duna o behar duena emateko, entzuteko ere bai, eta baita ere eragingo dio produktuari, eragingo dio merkatatzeko ba, dendetan, bai, ze esperientzia eskainiko zaion erabiltzaileari diferente izango da. Dendak berak aldatu egin beharko dira, kanal berriak sortzen ari dira gaur egun eta uste dugu hau tendentzia hori izango dela. Orduan, nik uste ezaugarri bat izan daitekeela individualizaziora joango gerala, o joaten ari gerala, eta horrek horbeako arlo guztietan eragingo duela, ez? Horretaz aparte, ba, bueno, nik uste gaur hemen ninago, pixka bat horbean historiari buruz kontatzen, baina eskerrak eman nahi diet, eta nik uste gaur egun hemen gauden guztiok ados egongo direla. Horbearen historia, ba, bueno, bai mendu duten guztiei, ez? Bai bazkideei, bai familiari, bai dendariei, bai hornitzaileei eta bai erabiltzaileei azkenean, ez? Gu hemen ez ginen egongo, ba, ba, guztien gatik ez balitz izango, orduan, ba, eskerrik asko eta ia beste 175 urte betetzen ditugu.